saiakerak bere fruitua eman du. Urola erdiko herritarrek partaidetzazko aurrekontuen bidez zazpi proiektu hautatu dituzte mila euro inbertitzeko. Hain zuzen ere, azpeitia, azkoitia, beizama, errezil eta zestoako biztanleek onartu dituzte gipuzkoako aurrekontu orokorrerako aipaturiko inbertsioa. Esperientziarekin gustura geratu dira aldundiko ordezkariak zergaitik erau keratu dugu urola erdia. Alde batetik, parte hartze prozesuetan badutelako esperientziarik. Bestetik, premia larriak dituen eskualde bat delako. Eta azkenik, horrelako esperientzia bat abian jartzeko neurri egokia duelako urola erdiak. Mendi eta baserri bideak txukuntzearekin batera, besteak beste, buru jabetza energetikoa lantzeko plangintza bat egitea adostu dute urola erdiko herritarrek batzarrak urria eta azaroa bitartean egin zituzten bost herritan. E, hasi prozesua basi gendun irailean, eta orain amaituko da, ezta. Eta izan dira hiru jabete egia esan intentsoak, e, denboraz ez du ibiligera, e, egin behar genun guztia egiteko, baina oso ondo bete ditugu jarritako epeak eta aurre ikusitako guztia egin dugu, eta guztia baino pixka gehiago esango nukenik. Eta egia zoriontzekoa da, implikatuta egon diren guztien erantzunkizuna. Izu, erantzunk Batez ere, aipatuko nuke erritarrena, eh? ze erabat implikatu dira prozesuan. Guztira jaso zituzten proposamenak, eun eta hogeita lau izan ziren. Horietatik, hogeita amar obetxi zituzten gerora. Azkenik, egindako azken batzarrean, zazpi proiektuak adostu zituzten. Gipuzkoako aldundiak, aurrekontu horoko horrean txertatuko ditu, aipaturiko proiektuak. Behin herritarrek euren borondatez aukeatutako zazpi proiektuak ezagutzen ditugunean, zatikako zuzenketen bitartez, hau da, emendakin partzialen bitartez, bide emango diegu propo, eh, proposamen horiei. Boste milako partida hori gutxituz dezagertu arte joango da, eta boste milako partida horren kontra zazpi ekimen berriak sortuko dira bere partidekin tariletik aurrera, aurrekontu parte hartzaileen egitasmoari segida emango diote beste eskualde batzuetan.